Eguardian, Joseba, aspaldiko. Ni Xabi Zagirre naiz, eta hemen gaude Azpeitik Azoka plazan, pixkat azaltzeko elikaguneko proiektu zertan datzan. Elikagunea proiektu helburu zehatz batzuen jaiotzen da, ez? Azpeitik Azoka plazan dago kokatuta. Baserritarran erreferentzialtasun bat edo izan behar duela Azoka plaza horrek, azkenin garbi dago lehen sektore hortan nahi dula eragin, 150 kilometro bueltako Azpeitik zentro bezala hartuta eremu bat. Azpeitin bi azoka egun potente dira, eta elikaguneakin nahi dana da, nolabait iraunkorki eduki eskuragarri bertako baserritarran produktuek. Elikagunea azkenin dago espazio desberdinekin osatuta, alde batetik dago arategi bat, gero janari denda izango zana, gero dago sukalde bat, plater prestatu eta katering zerbitzuak ere eman izan ditugu, eta gero pixka dago besta alde bat, eta pixka hortik bideratzen dira formazio, sentsibilizazio lanketak, ezta. Gaur egun Artxara kooperatibak kudeatzen du espazio hau. 7 laguneko lantalde bat da, bakoitzek baduzke bere zerein konkretu batzuk, ni pixka sukaldea gehiago enfokatzen ez, baina hori da gero pixka danetik egiten dugula denok ez. 300 bat bazkide kontsumitzaile ditu, eta hori esan, pixkanaka zifra hori handitzen dihoa, eta esan zentzu hortan pozik gaude. Guazen hain sukaldera, errezetatxo bat egingo duta. Egingo duguna, garaiko barazkinen egin dago kuskus faltsu bat. Osagaiek ditugunak azaloria, brokoli pixket, romanesku pixkat, kalabaza, batxu pixkat eta romero odol, kasu honetan lehorra. Lehen da bizia hasiko gana, kalabaza emulsio hori aurreratzen. Horren hartuko duguna kalabaza zati bat, eta egingo dugu zatitu eta labea sartuko dugu. Hain batxu hiri hartuko dugu, erditirean moztuko dugu, eta hor dauka kasula txiki hortan oliba olio bat. Eta egingo duguna olio aromatizau, batxuri eta romero pixkatekin. Hurrengo pausoa izango da kuskus faltsu hori martxan jartzia. Eta egingo duguna da hartu azalore pixkat, brokoli pixkat eta romaneskua. Eta hori egingo ditugu, raiadore batekin edo birrindu, eta ikusiko dugu, ez kuskus itxurako zerbait egingo dula. Honi egingo duguna gatz pixka bota eta olio txantxa bat. Gero azkenin hau kondimentatzeko erabiliko dula kalabaza emulsio hori, orduan ez dago gehiegi kondimentatu beharrik ez, soilik gatz pixkat eta listo. Beste elaborazioa izango azalore bera erabilita baita egingo dituguna, zuhaitz txiki hau etxek atera, eta hauek egosi puntu bat eman, eta gero fregitzeko tartia. Ukiko dugu fregitzen minutu bat edo, kolore pixkat hartu arte. Kalabaza atera hau labetikan, pixkat bihunduta dago, baso batera bota, azkenin birrindu dengo dulako. Eta behin ondo birrinduta dola, jungo beha olio pixkat botatzen, emulsio hori egin alizateko. Orduan hemen dauzkau kalabaza emulsioa, kuskusa, enplatatzen hasiko, oinarri bezala kalabaza emulsio hau pixkat jarri, erdin kuskus faltsu hau jarri. Eta hau jarriko dituguna iskinatan, olio pixkat botako jo gainetik, eta hoxe izango entzara. Joseba, espero diat gustuko izango gela, plater hau. Eta, nahi dekenan arte, hemen izango gaitu elikagunean, ire bisitan zai. Venga, ondo segi.